Duela urte batzuk norbaitek erabaki zuen museo bat egin behar zela. Hori da abia puntua. Museo egin behar da. Gero konturatu zineten eskualdean arazo asko daudela. Eta museoaren proiektu bera saltzeko ere ondo egongo zela plan estrategiko bat egitea eta hortik zintxilikatzea. Eta gero ja amaieran, esatu zu, la gente. Eta esatu zu, jendea entzutea aukera ona izango zen, ez? Orduan zuek egin duzuena izan da, erabaki bat hartu duzue, proiektu bat egiteko, plan estrategikoa egiteari ekin diozue, eta amaieran jendearen iritzia testatzeko prozedura eta prozesu bat martxan jarri duzu, eta nik uste dut orde logikoa kontrakoa izango zela. Lehenengo eskualde batean arazoak daudenean jendearekin hitz egin, entzun, jaso, antolatu, gero horrekin plan estrategiko bat egitea, eta amaieran alaba dagokio museo bat, errepide bat, lantegi bat edo dena delakoa egiten erabakitzea. Baina kontrakoa egin duzu. Entzuketa prozesu honekin zer egin nahi duzue. Dagoeneko bai ala bai egingo den proiektu bati envoltorio demokratiko edo zazi demokratiko bat emotea, antzerki bat egin nahi duzue, edo benetan eskualdeko jendeari aukera emango diozue euron etorkizunaren definizioan protagonistak izateko. Eskualde honetan hausnarketa sakon egin behar dela ez museo baten justifikazio prozeso bat antzesteko, baizik eta Busturialdeko gizartea, denon artean modu parte hartzaile eta demokratiko batean, euren etorkizuna diseinatzeko. Eskerrik asko.